elkargoak 10 proiektu berritzaile saritu ditu berriki. Arratsaldeon guztioi, horixe dugu gaurko gaietako bat, baina noski ezin dugu ahaztu duela minutu gutxi batzuk Baionatik kamioi ilara bat atera dela Parisera bidean txertatze pasaren aurka egiteko. Bihar eskaineko dizkizuegu xetasun guztiak. Bien bitartean gaurko saioan historiari buruz ere hitz egingo dugu. Hirigun elkargoak 10 proiektu berritzaile saritu ditu haien lanarengatik. Guztira 25.000 euro eraman ditu bakoitzak. 56 proiektu aurkeztu ziren diru laguntza hauek jasotzeko, aurreko deialdian baino 14 gehiago. Segurtasuna, energia, kultura, medikuntza edo kirola. Hainbat arlotako proiektuak saritu dituzte, baina guztien helburua berdina da. Gure bizitzak errazagoak eta hobeak izatea. Adibidez, azken bi urteetan garatu duten ideia honekin. Et donc nous on a réfléchi à travailler sur un mini laboratoire d'analyse biologique. Kaxa honen barruan laborategi txiki bat dago, dio. Ideia nagusia da lagin baten bidez hainbat azterketa egin daitezkela eta laborategi arrunt batean lortu daitezken emaitzak lortuko ditugula. Modu honetan gaixoak ez dira haien etxetik atera behar eta gainera emaitzak azkarrago lortuko genituzke. Baina esan bezala osasuna ez da saritutako arlo bakarra izan. Kirolarekin lotutako proiektuak ere topa ditzakegu. Ordan berrikitan sortu dugu kooperatifa bat, eskutik deitzen dena, 5 langileekin, eta harremanetan gira hemen iparraldean, iparraldeko pilota batzordearekin, eta badute proiektu berezi bat aurrei itzulia, eta nahi dituzte aur gehienak pilotan has diten gazte-gazterik, eta aur tipi-tipian, hiru urtetik goiti, eta hortarako bai pilotak eta bai tresnak behar ziren egokiak, eta mementuko ez da olakorik, ordean denen artean sigira asmatzen. Eskusikista, orduan prototipa hori egin dugu, beilajuarekin, baina ez dakigu oino beilajuarekin eginen dugula edo egujarekin, ari gira lan zen. Lehen etapa da hori aurkeztua izan da ligan eta ere elkarteai, eta haiekin lan eginen dugu hobetzeko eta gero ondoko urratsa da egitea. Pilota goxoak dira, beraz aurrentzat jadanik egiten ditugu, baina laguaekin, baina hori ezin dira busti, eta behartzen zerbait pentsatu bustiaekin ez zuena irriskurik, oda iraitz pilota bat deitu dugu gure proiektua, erena idu pilota baten gainean ezarriko dugula zerbait, urartik babesteko, eta hola aurrak etxean, kanpoan, eskolan, denetan hartzen alko dira, nahi ditugu aur gehienak berriz pilotan hartziten. Eta bukatzeko kultura eta entretenimentua uztartzen dituen animazioa. Alors, notre projet c'est je travaille dans le monde de l'animation, on fait des films d'animation. Gure proiektua animazioa da. Animaziozko filmak egiten ditugu, azaldu du. Horretarako ezin bestekoa da artistak produkzio lana eta teknologia zaintzea. Gaurkoan jasotako diruarekin gure helburua lan erritmoa hobetzea da. On va accélérer le développement de notre projet parce que c'est quand même des développements informatiques. On est très content pour plusieurs raisons, pour l'aspect financier. Gaur lortutako sariarekin agitz konten gaude, onartu du. Baina ez bakarrik laguntza ekonomikoarengatik, suposatzen duen ikusgarritasunagatik baizik. Argi dagoena da proiektu hauek guztiak hurbiletik jarraitu beharko ditugula. Lehen mundu gerla garaian, exemplu emateko fusilatutako soldadu ainitz izan ziren, astapenean batez ere. Oso krudela baitzen egoera eta ies egiten saiatzen zirenei edota araguzteren bat egiten zutenei, zuzenean fusilatzen zituzten besteen begietan, exemplurako fusilatuak bezala ezagutuak dira. Adibide gisako fusilatu horiek izan ziren bereziki gerlaren hasieran soldaduei beldurra sartzeko eta obeditu zezaten. Zer ziren hiltzera kondenatzeko arrazoiak ziren? Traizioa, ez obeditzea, beren
postutik urruntzea, desektore izatea, eta hainbat gauza. Eta hor, eriotzi goza zen kondena, ez? Asamblea Nazionalean aurkeztu berri duten lege proposamenean, 629 fusilatu aipatzen dira. Pertsona horien izen ona berriz onartzeko xedez, eta aurreikuspenen gainetik onartu eginda. Frantziako armada izan zen, esenplurako fusilatu gehien dituena. Frantziako gobernuak agintari militarrei baimen guztiak eman zizkien, norbaitek espaldin bazuen obeditzen, edo norbaitek espazuen disiplina erakusten, berehala hiltzeko, tirokatzeko. Eta orduan sortu zituzten ere garai hartan, armadako auzitegi bereziak, ez zutenak kontu eskatzerik Frantziako gobernuan, eta etzena elegiterik, aurkezterik ere, arek epaitzen zuena betetzen zen. Familietan lotxarekin bizitzen zen egoera hori, bai fusilatuen kasuan, bai desertoren kasuan ere. Eta esenplua emateko fusilatuen artean, bi euskaldun izan ziren. Lehen kasua, Pierre Etxeberri, Izpurakoa. Buamia zen, hijitoa, aita etzuen ezagutu, eta gerlara joan aurretik jada, lapurretagatik ere atxilotua izan zen. Eta bitxia denarren, bere izena bai, Izpurako plakan jarrita dago. Eta ari gertatu zitzaionan, ikusi dut historia biziki lazgarria dela, bombardaketa erdian, bere komandoa bombardatu zuten, bere lagun guztiak hil ziren, obus batek hilda, gelditu zen gauaren erdian nora ezean galduta, orduak pasa zituen nora ezean galduta, eta aurkitu zuen lehen biziko base militarrera joan zen, eta han atxilotu zuten. Atxilotu eta handik gutxira epaitu eta fusilatu zuten. Ze gertatzen da, egia da, gizon hori soldaduska egitera joan zenean urte batzuk lehenago, baimenez itzuli zenean etxera, etzela berriz armadara itzuli. Baina, 1914ko ekainean edo bere burua aurkeztu zuen voluntario gisa eta bar. Behar da horregatik zigortu zuten. Bigarren kasua zen Baionako gizon batena eta ura egon zen momentu batean erdi galduta edo siestan pixkat atzerago, lubakitik pixkat atzerago eta hori aski izan zuten ura epaitu eta kondenatzeko. Haren aitak salatu zuen, haren semeak ez zuela gerla hartan egon behar, ez baitzituen baldintza mentalak betetzen, hau da, ez zela osasun mentalki, ez zela pertsona osasun txu bat. Egoera mentalaz gain, eriotza kontekstu antisemita batean gertatu zela dio Ukemanu historialariak. Mardoxe Louis Levy, etzen militante politikoa, ez anarkista, ez sindikalista. Etzen mendekua, esenplua emateko fusilatu zuten. Bi saiakera egin dituztea da errehabilitatzeko, baina biek kale egin dute. Eta orain berriz saiatuko direla errandigu. Une bonne idée d'engager Juduen hilerrian eta batez ere Baionako hildakoen monumentuan bere izena jar dezaten. Sur les plaques commémoratives et sur le monument aux morts de Bayonne. Bere bi anaiak ere hil ziren eta hor daude. Gai minbera izaten jarraitzen du eta Frantziak oraindik ez du barkamen orokor bat eskatu. Uste dugu oian hau osatzen duten zuhaitzak gu bezalako izaki bizidunak direla. Eta gure bete behar... Azken egunetan, Estena Nazionalaren eskutik Itzuli Konpainiaren oiana antzezlana egonda ikusgarri Kintau antzokian. Maris Urrutik zuzendua, hainbat urtetako lana dago antzezlan honen atzean. Dantza, familia, euskara, gaia unitz nahasten ditu oianak. Urrengo itzordua martxoaren 2an izango da Hendaiako Mendizola gelan. Bien bitartean antzerki honen irudiekin nagurtuko dugu gaurko saioa, ikusentzuleok bihar arte.